Gizon batek zuhaitz bat aldatu zuen. Negua zen, zuhaitza hotzez zegoen. Lasai zuhaitz, laizter udaberria etorriko data, agur! Eta egun batean, udaberria etorri zen. Udaberria naiz, esnatu zuhaitz. Bai polita zarela, udaberri. Tori zuhaitz, zuretzat nere osto berriak. Eta nere loreak. Eta txorientzat abia. Eskerrik asko udaberri. Agur, datorren urte arte. Bai polita zegoela zuhaitza. Gero, beste egun batean, uda etorri zen. Uda naiz, tori zuhaitz, tori nere frutuak zure adarretan jartzeko. Eskerrik asko, uda. Agur, datorren urte arte. Bai polita nagoela orain. Gero, beste egun batean, udazkena etorri zen. Udazkena naiz, zure ostoak margotuko ditut. Nire ostoak? Nik ostoak horiz margotzen ditut. Zertarako? Haizearekin dantzatzeko. Tori. Agur eta datorren urte arte. Bai polita nagoela orain. Baina egun batean, negua etorri zen. Negua naiz, negua! Zer duzu hor, negu? Euria, trumoiak, elurra! Oh, bai elur xuria! Orain, zure osto denak lurrera botako ditut. Zergaitik? Neguan ez dagoelako ostorik. Ekarri! Itxusia nagoela, ostorik gabe. Eta zer hotza, iko naiz, hotzez. Eta zuhaitza hilda bezala gelditu zen. Baina egun batez berriz udaberria etorri zen. Udaberria naiz. Esnatu zuhaitz. Ez al naiz hil? Ez, zuhaitzek neguan lo egiten dezute. Lo asko ni berriz etorri arte. Eta udaberriak bere loreak eta bere ostoak eman zizkion.
Eta gero, uda etorri zen. Gero, udazkena etorri zen. Eta horrela beti, zuhaitzak neguan lo egiten zuen, baina gero udaberrian berriz loratzen zen. Eta horrela, zuhaitza gero eta ederrago egin zen, gero eta handiagoa egin zen, eta urtearoek, udaberriak, udak, udazkenak, neguak, bere inguruan dantza egiten zuten. Eta zuhaitza haunditzen joan zen. Zuhaitza, zuhaitz haundi egin zen. Udaberria, uda, udazkena, negua, bizitza.